Egunon, Inigo Muguruza, nauzue, bueno, musikaria naiz, egon naiz talde askotan, kortatu, negu gorriak, delerium tremens, lurra, bueno, talde askotan egon naiz. Eta beti berria izan dugu, bueno, hasieran egunkaria, gero berria izan dugu beti, beti izan dugu erresonantzia kutxa bezala, beti izan dugu gurekin, ez, gure ondoan. Eta, bueno, espero ezagun horrela jarraitzea.